Gaur hemen Mintzolan emango ditugu Laboa katedra eta Mintzolarekin batera antolatutako sariak, Gral sariak eta ikerketa sariak. Esan behar dugu, oso pozik gaudela, nik uste dut jasotako lanak interes handikoak eta gero txukunak eta metodologia aldetik ere oso interesgarriak izan direla. Azpimarratu nahi ditut Gralak, bat Nafarroako Unibertsitate Publikotik etorri zaigu, Iker Narbona, bertsolaritzaren programazio didaktiko bat, eta beste bat Euskal Herriko Unibertsitatetik Ainhoa Ontxalu egin duela bertso saio feministe, musikatu feministen inguruan. Zorionak biei, nik uste dut bi lan hauek merezi izan dutela saria jasotzea. Eta gero ikerketa saritan, pentsatu genuen bat ematea, baina ikusita izan dugun maila, pentsatu dugu bi egokia zirela, justuagoa, zuzenagoa zela. Eta hortan, saria jaso dute Agustin Mendizabal, eskarmento handiko ikerlaria, eta bertan hor Xabier Leteren kantararen prosodia ikertuko duena, eta bigarrena Maider Arregi, hor bolerak eta LGTBI, emakume LGTBI bertso saioen inguruan. Esan beharko nuke Agustin Mendizabalen lana nik uste dute berria eta metodologia aldetik bikaina, eta Maider Arregiren kasuan baita ere nik azpimarratuko nuke metodologia kualitatiboarekin proposutako ikerketa. Hasteko, lanaren zergatia edo hasierako helburua zen Nafarroako Foru Erkidegoko hezkuntza arautuan bertsolaritzaren irakaskuntzak izan duen bilakaera historikoa aztertzea. Batez ere, bere aspektu edo alderdi metodologikoetan zentratuz. Horretarako, iturri bibliografiko ezberdinak hautatu eta irakurtzeaz gain, 3 elkarrizketa egitea erabaki nuen. 3 elkarrizketa bertsolaritzaren irakaskuntza programak Nafarroako Foru Erkidegoan izan dituen irakaslei edo protagonistei haien testigantzak jasotzeko eta lan hori osatu ahal izateko. Eta saiatu nintzen elkarrizketa horiek, elkarrizketatu horiek bertsolaritzaren irakaskuntza programaren ibilbide historiko osoa barne biltzea. Zentzu horretan, elkarrizketatu nituen Lontxo Aburuza, Estitxu Arozena eta Saio Alkaiza, 3 belaunaldi bertsolaritzaren irakaskuntzan aritutakoak, 3 artean gainera esan bezala programa honen ibilbide historiko osoa osatzen dutenak, bere hastapenetatik 1985-86 ikasturtean eta gaur egunera arte. Eta, beste alde batetik, bibliografia honen irakurketatik eta elkarrizketetatik abiatuta hutsune bat identifikatu nuen. Izan ere, bertsolaritzaren irakaskuntzan programatik haratago edo programa hau osatzen duten saioetatik haratago ez da existitzen gaur-gaurkoz irizpide edo jarraibide argirik ikastetxeetan, ikastetxeetako irakasleek, tutoreek, kultura adierazpen hau bertsolaritza ikasgelan landu dezaten. Hau da, saioak badaude aurreikusita, nola eman, zein metodologia eta zein eduki, baina hortik haratago saio hau amaitzen denean ikastetxe batean ez dago irizpiderik irakasleek bertsolaritza landu dezaten. Hortik tiraka, hutsune horretatik tiraka, lanaren bigarren helburu nagusia erabaki nuen edo bigarren helburu nagusira heldu nintzen, eta hau izan zen sekuentzia didaktiko bat garatzea, aipatu da hutsune horri erantzuna eman asmoz. Eta hori, lanarekin batera garatu nuen sekuentzia didaktiko hau, lanaren amaieran dago, eta esan bezala bere asmoa da
irakasleentzako, ikastetxeetako irakasle tutore horientzako euskarri edo tresna izatea, ikasgelan bertsolaritza landu dezaten. Batzuek pentsa dezakete, igual ez direla gai bertsolaritza lantzeko, ezaguera sakona behar dela hori egiteko, baina horrelako euskarri bat izan da, oso era oinarrizkoan bada ere, bertsolaritza lantzea posible dela uste dut, eta espero dut honetarako lagungarria izatea, eta oro har, espero dut nire lana ere interesa duen pertsona ororentzako eta beste ikerketa lerro batzuk zabaltzeko lagungarria izatea etorkizunean. Nik egindako gradu amairako lanaren izenburua da, ez da kasualitatea, bertso saio musikatu feministak, publikoa aztergai. Praktikak egin nituenik bertsozale elkartean eta hasitako lanaren emaitza da honako hau. Helburu nagusia zen, saio hauetara joaten den publikoa ezagutzea, bai haren profila eta bai haien iritzi, kezka, gustu, interes eta diskurtsoak. Horretarako, batetik, 4 saiotako entzulei galdetegiak egin dizkien, eta bestetik haietako 4 elkarrizketa sakon bana. Eta azkenik, datu haiekin eta elkarrizketetan ateratako gaiekin, zerk egiten duen berezi ez da kasualitatea, zein ekarpen egin dituen, zein gai eta zein umore mota eta nondik lantzen diren, pandemiak zer eragin izan dituen, hori guztia kontuan hartuta, aurrera begirako zenbait proposamen egin dizkion elkarteari, antropologia aplikatuaren barruan kokatu nuelako lana. Nire lana Xaberleten prosodia musikalei buruzkoa da. Eta orduan, lehenbizi jakin beharko litzake zer den prosodia musikala, eta horren aurretik zer den prosodia bea. Mintzamenan prosodia zer den, ez? Momentu honetan ez dugu luzatzen hasiko egi, baina bi hitzeten esateko, nolabait esateko, prosodia izango litzake mintzamenan kantua, edo mintzamenan musika, ez? Bat ematek erabili ditu uste dut esapide hauek edo. Orduan, kontua da, kantatzeakoan, euskeraz kantatzeakoan beti uste izan da edo ez da asko ikertu eta pentsatu izan da, kantatzeakoan azentuari eta hizketari edo mintzemenari ez zela inolako janamonik egiten, eta euskarak ditun euskeran azentua ditun ezaugarriengatik, ez? Baina, pixka gehiago errepeatu ezkeo kontuatzen geha, badala zerbait badagola, ez? Ez beste hizkuntzetan bezin sendua eta bezin metodikoa ginen, baina badago zerbait, eta orduan, belarria jarri ezkeo, kontuatu ginezke, kantari batzuk gehiago zaintzen dutela, beste gutxi jo, asko intuizio bidez, edo dena dela, ez? Eta orduan, Xaberleten kasua interesgarria iruditu zitzaidan, hainbat ezaugarri betetzen ditulako, ez? Nola aztertu kontu hau, euskarak dituen 1000 azentuera, orduan bat izan ziren euskal kantutegi jartzea, baina oso luzia da. Orduan, azentu bakarra hartu beharra zeon. Eta ze azentu honena da, norberak izautzen duen bat. Ni oihartzuarra izan da, honena oihartzungo azentuera erabiltzen duen batena izatea. Gero gaina, Xaberletek ulertzeko zea horrei garantzia handia ematen dion. Kantatzen zenian hitzak ulertzia, mezua ulertzia, funtsezkotzat hartzen zuen. Eta orduan hori ikusten da kantatzeko moduan. Eta hola zen, gero oso garrantzitsua da kantaera dela aztertuko behar dutena. Ez partitura ideal batean idatzita dagona, baizik eta kantarileak kantatzeko momentuan ze egokitzapen egiten dituen behar natural gertatzeko. Azkenean hau dena ulergarritasunakin eta naturaltasunakin lotua do. Orduan, beak modu natural batean entzuteko kantatzen nahi den hori eta modu hortan ulergarriagoa izateko eta nahi gabe edo nahi eta gehienak intuitiboki ze egokitzapen egiten dituen eta hori da aztertu beharreko alderdi bat. Bideo honen bidez nire master amaierako ikerketa proiektua aurkeztuko dizuet.
boiera bertsolarien inguruan izango da, eta proiektuaren helburua da jakitea ea boiera izateak zer esan nahi duen bertso munduaren barruan. Horretarako ikertuko dira boiera bertsolariek dituzten zailtasunak, baina baita sentitzen dituzten aukerak eta egiten dituzten ekarpenak ere. Metodologia gixan elkarrizketa sakonak erabiliko ditut, eta hainbat saioren behaketa ere egingo dut. Batez ere boio saioen eta saio feministen behaketa. Eta autoetnografia ere erabiliko dut nik neuk ikerketan daukadan posizioagatik. Eta hori, azken urteetako bertsolaritzaren inguruko ikerketa feministen ibilbidea ikusita, lan honek beste ekarpen bat izan nahi du bide horretan.